Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 12 astelena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Mikel Martinez etorriko da Kortxoaren dilema obraren aktoretako bat dena. Obra hau otsailaren 15ean Gaiarre antzokian arratsaldeko 8etan ikusteko aukera izango dugu. Beste alde batetik Maria Rivero etorriko da Emakumeak izeneko obraren aktoreetako bat dena, baita gidoilarietako bat. Eta obra hau bihar otsailak 13 Antsoainen arratsaldeko 7etan egongo da ikusgai. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1873 urtean, Espainiako lehenengo errepublika aldarrikatu zuten, Amadeo lehenengo Saboikoa joan eta gero. Urte batzuk geroago, 1974ean, Carlos Arias Navarro, Espainiako gobernuaren presidenteak, diskurtso aperturista eman zuen gorteen aurrean, otsailaren 12ko izpiritua hasiz. Egun berean, baina 1984ean, Eduard Munchen Garrasia lana lapurtu zuten Osloko Arte Museo Nazionaletik. Eta bukatzeko, 2004 urtean, Ameriketako Estatu Batuetako San Franciscoko hiriak sexu berdineko bikoteak ezkontzen hasi zen, herrialdean horretarako legediarik egon ez arren. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, alde batetik, Palestina komikiaren aurkezpena egingo da Iruñeko hizkuntza eskolan. Joe Sakoren Palestinaren komikia itzuli du Julen Garbiriak. Jaume Gelabertek aurkeztuta, Garbiriak berak komikia aurkeztuko du hizkuntza eskolako areto nagusian, arratsaldeko 7etan. Karrikirik eta Astiberrik antolatuta, hizkuntza eskola eta Iruñeko udalaren zein Foru gobernuaren laguntzarekin antolatutako jarduera da. Bestetik, Kortxoaren dilema izeneko antzerkia egongo da Gaiarre antzokian. Endreduzko trailer politikoa da Kortxoaren dilema. Protagonista 70 urteko irakaslea da. Etika eta filosofia politikoan katedradun jubilatua. Ezkertiarra, polemikoa eta itzal handikoa. Pronostiko txarreko minbizia dauka, baina sendatzeko aukera sortu da ezustean. Aberats ospetsu batek osasun sistema publikoari dohaintzan eman duen radioterapia ekipamendu batean tratamendua har dezake. Gaur hartuko du erabakia. Publikoki iragartzera doan unean ezezagun bat bere ikaslea izandako bat agertuko zaio ezustean. Aspaldiko kontuak garbitzera dator. Arratsaldeko 8etan hasiko da emanaldia. Sarrerak 10 euroan lehiatilan eta online. Larun batean, alde batetik, Harri Salda izeneko antzerkia Iruñeko baluarten. Harri Salda etxetik ihes egin eta ezagutzen ez dituzten lurretara iritsi behar duten pertsonei buruzko antzezlana da. Bere herrialdetik ihes egitera behartuta dagoen neskatua da Alma. Zerua kometen ordez, hegazkinez josten dela ikusten baitu. Bidaia luze baten ondoren, leku ezezagun batera iristen da. Itxuraz, hango jendeak denetarik dauka, baina inork ez dio ezer utzi nahi. Arratsaldeko 6:30etan, sarrerak 10 euroan. Bestetik, motxila 21 elkartasun kontzertua egongo da Toten aretoan, Atarrabian. Palestina eta Txernobilera helaraziko du motxila 21 taldeak prestatzen ari den elkartasun kontzertutik eskuratutako duten dirua.
Artista ezagun ugari igoko dira oholtzara. Demolde Quartet taldeko Joli Paskualena eta Iker Uizi. Zetak taldeko Peio Reparaz, Komako Brigu Duke edo Drogas. Kontzertua Top Ten aretoan izango da arratsaldeko 7:00 aurrera eta sarrerak salgai jarri dituzte dagoeneko. Azkenik, Mendillorriko Zibiboxean 6:30 7:30 Basoa izeneko txontxongilo obra egongo da. Uxue kezkaturik dago, bere amonatxoa itzaltzear baitago. Basoaren sakontasunean murgildu nahi du, bertan bizi diren izaki magikoen bila. Ziur dago haietako batek lagundu ahalko duela. Basoan sartzen doan heinean, natura geroz eta misteriotsuagoa izango da. Bertan topatuko dituen pertsonaiak magikoagoak eta haiengandik jasoko dituen ikaspenak sakonagoak. Hala ere, azkenik, Mari naturako erregina aurkitzen duenean, bilatzen ari dituen erantzunak uste baino xumeagoak direla ikasiko du. Baita bere amonatxoa inoiz ez dela itzaliko ere. Basoa ostotza itxiko natura baino gehiago da. Zuhaitzak izaki magikoak bertan bizi daitezkeen esperientziak dolurantz doan barne bidai baten elementuak dira. Nola azalduko dakioke heriotza. Etorri ahal izateko 5 urte baino gehiago izan behar da eta heldu batek lagunduta etorri. Sarrerak 3 euroren truke, aurrez izena eman da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroako odolbankua estatuko buru, 24.300 odol ematerekin. Emaile bakoitzak urtean 2 ateratze egiten ditu batez beste, eta autonomia erkidekoetako tasa 1,4 da. Belaunaldien arteko erreleboa bermatzen da egungo erronketako bat. Gainera, emaile berri gehienak emakumeak dira. Argazki nagusian, ziripot inauterietako protagonistetako bat lantzeko herri txikiko kaleetan zehar dabil. Titularrean, lantzek inauteriak bizi ditu. Txikienek gozatu egiten dute pertsonaia ezagunekin. Hori koloretako titularrean, Robot Dreams filmaren bigoiek Oskarretara bultzatu dute Nafarroako ekoizpena. Eskuineko berrietan, alde batetik, diru sarrera fiskalak barne produktu gordinaren eta inflazioaren gainetik haziko dira Nafarroan. Beste alde batetik, agintariek eta senideek David Pérez Guardia Zibilari agurra egin diote. Jarraian, kritikak alderdi popularraren hipokresiari, Puigdemonti indultua emateagatik. Gainera, planetarioak emakumearen eta neskatoaren nazioarteko eguna zientzian ospatzen du. Bukatzeko, osasuna jaitsiera gunetik urrundu da. Diario de Navarraren titular nagusian, ikuskaritzak gehiegikeriak antzeman ditu Nafarroako lan ordutegiaren kontrolaren 33%. 2019tik ikertutako 196 enpresetatik 75 zigortu ditu. Zigorrak 151.000 eurotik gorakoak dira eta ordaindu gabeko kuotak 680.000 eurotik gorakoak. Argazki nagusian, David Pérez Carracedoren lankideek Iruñeko katedralera eraman dute hilkutxa. Titularrean, mina hildako guardia zibilagatik. David Pérez Carracedoren alargunak ez zuen nahi izan Marlaka ministroak domina bat ezartzea. Eskuineko berrietan, PPek gehiengo osoa izango luke Galizian, 2 eserleku gutxiagorekin. Goiko berrietan, batetik, igande inauteria Tuteran eta Beran. Bestetik, Irati Etxarrik Olinpiar jokoetarako txartela lortu du. Gara egunkariaren titular nagusian, kezka Gipuzkoako tokiko ekoizleen etorkizunagatik. Gizarte segurantzaren ikuskapenak, zenbait merkatutan egoera erregularitzatzeko bideak bilatzen dituzten ekoizle erretiratuak asaldatu ditu. Argazki nagusian, Tolosako inauteriak. Titularrean, zaldunitak festa eta kolorea eraman zituen Tolosara. Erdiko berrian, Estibaliz Urresola zinemagilaren hitzetan, oinak lurrean eduki behar dira, filma berdina da, sariarekin edo saririk gabe. Eskuineko berrietan alde batetik, Netanyahu
Rafajen aurkako balizko eraso baten kritiken aurrean. Alarma ahotsak eta kritikak areagotu egin dira Rafah hiriari eraso egiteko berehalako planagatik. Gazatik joandako biztanleriaren erdia baino gehiagoren etxea baita. Benjamin Netanyahuk garrantzia kendu zien Rafahen saltzeko asmoei eragindako kritikak gero eta handiagoei. Eta erronka bizian proiektatu zuen munduaren aurrean. Beste alde batetik, Carme Forcadell prozesen auzipetua izan zenaren hitzetan, nintzenagatik epaitu ninduten, ez egin nuenagatik. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, erorikoen monumentua eraistea eskatu dute Iruñean. Memoria historikoaren aldeko 19 eragilek bat egiten dute, Askatasunaren plazako eraikina eraisteko eskatzeko. Ezinezkoa da frankismoaren monumentu honi nortasun berri bat ematea, azaldu dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, 12 urteren buruan. Osasunak 0-1 irabazi zuen Errealaren aurka, larunbatean Anoetan jokaturiko norgehiagokan. Garaipen horren ondotik, gorritxoak 11garrenak dira sailkapenean, 29 punturekin, eta jaitsiera postuak 12 dauzkate. Beste alde batetik, elikadura burujabetzaren aldeko mugimenduak politika jasangarriak eskatu dizkio Nafarroko gobernuari. 140 eragilek sinatu dute manifestua eta landa garapen eta ingurumeneko kontseilariarekin bildu dira 60 proposamenen berri emateko. Landa eremu, gizarte, ingurumen eta larrialdi krisiari aurre eginen dioten neurriak eskatzen dituzte. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Mikel Martinezekin gaude, Kortxoaren dilema izeneko obraren aktoretako bat dena. Kaixo, Mikel, zer moduz? Aupa, kaixo, zer moduz, ondo. Bueno, obra hau Iruñera etorriko da, Gaiarre antzokira, otsailaren 15ean, arratsaldeko 8etan, ez da? Bai. Baina, bueno, kontatu guzu, noiz estrenatu zen obra hau? Estrenatu zen, hain dela, azaroan, hain dela hilabete batzuk, Bilbon, Arriaga antzokian, oso estrenaldi polita, bide batez esan da, oso estrenaldi polita, ez bakarrik obra polita delako, erra delako benetan, baizik eta, publiko asko egontzelako, eta hori oso pozgarria da. Arriaga bezalako leku batean edo, 450 pertsona eukitzea, 2 saiotan, 900, en fin, oso polita. Eta noiz hasi zen obra hau ekoizten? Noiz hasi ginen, ez naiz gogoratzen, gauzak oso poliki doaz, eta ez dakizu oso ondo noiz hasi den. Testua Patxo Telleriarena da, eta guke obra hau, beste batzutan hasten zara lanean denok batera eta improvisazioen bidez, eta horrela guk gehienetan testuko lanak egiten ditugunean, eta horrela normalean testuarekin hasten gara. Patxok idatzi zuen, ez dakit guk ensaioetan hasi, baino ez dakit zenbat denbora lehenago, aurkeztu zigu, en fin, zibazki urtebeteko epea zibazki, ez? Baina gero ensaiatzen, hori ere komplejoa da, orain dela, estrenatu baino 6 hilabete lehenago egin genuen hilabete bat, gero gelditu egin ginen, gauzak erreposatu, beste gauza batzuk egin, berriro hartu genuen beste hilabete bat, bi hilabetetan edo lanean, ensaioetan, baina gero goize etxean, eta Patxok ordenagailuaren aurrean, eta horrela beste egun eta asko, ez da? Eta badakizu nondik etorri zitzaion obra hau egiteko ideia edo? Ez dakit, baina, nik uste dut ideiak hortik datoz eta horrela buke, Patxo eta biok, tartean teatroa gara, ez da? Baude beste partzaile batzuk gara, tartean teatro konpainiakoak, ez?
lehen esan duan moduan gehien bat edo testuekin lan egiten dugu, Patxoren Patxo da gure gidoilaririk importanteena, oso abila da, eta nik normalean askotan egin dugu umore, barre egiten geure buruaz, euskal kulturarekin zer ikusia daukaten hainbeste gauzekin, eta horrela. Baina honetan, ez da berez estilo horretakoa, badago kezka bat, Patxoren kezka bat, eta kezka hori konpartitu egiten du, gu ados gaude kezka horiekin, eta baude kezka moral eta politiko batzuk, ez? Hau da, ez dakit, zalantza politiko existenzial batzuen aurrean, ia ze erabakia hartzen duzun, hori da kontua, ezta? Kortxoaren dilema da izenburua. Kortxoak esan nahi du, badagoela jendea beti gainean egoten direnak, egiten dutena, beti hor gainean egiten dutena. Ez dira inoiz ondoratzen, ezta? Baina batzutan, eta protagonista, horrelako pertsona bat, gaur egun unibertsitateko irakaslea dena, filosofia politikoa ematen duena, eta, beti eskerrean egon dena, orain eskerrekoa dena, eta horrela, baina, gizarte, liberal, honetan, sozialdemokrata dena, ondo kokatu du, lehen askoz eskerrekoa zen, eta horrela badauka iragan bat, ez? Eta orduan, agatzen zaio beste personai bat, eta personai zoro bat, hasieran oso zoroa, eta publikoa gor barre egingo du, baina gero personai honek gero, aldaketa batzuk dauzka, sorpresa dauzka batzuk, sorpresa batzuk dauzka izkutatuta hortik ateratzen ditu, eta beste personaia eta publikoak ere, sorpresa horiekin edo apur bat fokuskanpo gelditzen dira, eta gure personaia honek ero dilema garrantzitsu baten aurrean dago. Erabaki behar du oso gauza importantea, eta gauza dilema horretan dago duintasuna dago jokuan, eta bizitza bera dago jokuan. Orduan, hoxe, Patxoren kezka, zer gertatzen da gizarte honekin, zer gertatzen da gurekin, eta beti ere saiatzen obra bat publikoaren interesekoa izango denik, umore zatiak dauzkana, intriga, en fin, orduan nik uste dut, Patxoren nahi batzuk edo kezka batzuk eta nahi batzuk gauza horiek plazaratzeko eta batez ere antzeslan on bat egiteko. Ze luze! Bota! Esan duzu, bi pertsonai daudela taula gainean edo. Bai. Orduan, bi aktore egiten duzuelan, edo bakarra nola moldatu zarete, eta zein da beste aktore? Bi aktore bakarrik, bi aktore badago teatroan antzerkian esaten dugu unidade, tiempo y espazio eta denboraren unitatea. Hau da, dena gertatzen da leku konkretu batean eta denbora konkretu batean. Ez dago saltorik ez atzera, ez aurrera, funtzioak ordubete eta 20 minutu irauten badu, hor gertatu dena ordubete eta 20 minututan gertatzen da, ezta? Bi aktore bakarri dago, eta hor Triston Burruka beraien artean, lehen esan duen moduan, hasieran, personaia horietako bat bihurtu egiten da, nolabait, eta sorpresa batzuk ematen dizkigu, eta horrek lortzen du poliki gauzak komplikatu egiten direla, eta lehen esan duan moduan hasieran, nahiko humoretsua baldin bada, personaje hori oso txokantea eta humoretsua delako, gauzak badoaz komplikatzen, eta azkenean, nahiko dramatikoa da, edo serioa, eta jendea egongo da, publikoa egongo da, apur bat, jakin minez, ia zer gertatuko den azkenean, ez?
Nik esango nuke oso antzeslan teatrala dela. Testuan oinarrituta eta aktorearen lanean oinarrituta. Eta dago oso tensio teatral handia. Eta zein da beste aktorea? Patxo Tejeria. Ah, bale. Eta, bueno, aktoreaz aparte, eta, bueno, Patxo Telleriaz aparte dela ere ekoizlea, ez? Edo, bueno, gidoilaria. Bai. Beste langile edo zenbat pertsonen artean atera duzue obra aurrera? Bueno, segurazki norbait abestuko zait, ez? Baina, bueno, taldean 5 pertsona gara, esan nahi dut, eta obra honetarako badaude pertsona batzuk kontratatuak direnak, esate baterako zuzendaritza, zuzendaria Mireia Tantakakoa da, Fernando Tantakakoa ere egin digu eszenografia, gero badagoz 2 teknikari, badago gero bulegoa, produzioa, zuzendari laguntzaile bat ere, bueno, guztira 8 pertsona edo gutxienez. Eta zer egiten du bakoitzak, gutxi gora bera? Patxok testua idatzi, aktoreok hor lan egin zuzendariaren aginduaren pean, zuzendari laguntzailea, zuzendariari laguntzea, berak esaten duen guztia ondo apuntatu eta ondo gogoratu, soinua eramaten duena, off batzuk eta musika batzuk horiek prestatu eta, bueno, lehen esan dute ere badagoela pertsona bat musika berezia egiten duela momentu konkretu batzutarako, argiak egiten dituena, argiak diseinatu eta gero eta argi soinuak eramaten duena, soinuak botatzen dituena. Eta gero badago bulegoa, non gauzak antolatzen diren, zer behar dugun, atretxoa, hau erosi, bestearekin kontaktuan egin, Esan duzu, obra hau estrenatzerakoan, harrera oso ona izan zuela, eta gero egin duzuen beste aldi batzuetan ze harrera izan du? Bai, egon gara, beste lekutan egin ditugu ja 20 bolo, 20 emanaldi, eta oso harrera ona dauka, benetan. Jendea harrapatuta geratzen da, eta ez da erreza. Ez da erreza esan nahi dut, ez dugu gauza oso ikusgarriak egiten. Bakarrik daukagun gauza, obra honek daukagun ikusgarria da, testu zoragarria dela. Eta jendeak harrapatuta gelditzen da testu horrekin, eta aktoren lanaekin, ez da. Oso harrera ona, oso pozik gaude. Zoazte ikustera mesedez, gustatuko zaizuelako pila bat. Eta ze adin tarterako pentsatuta dago obra hau? Bueno, apur bat, neuronak apur bat, ez da umentzat, gazteak, ez da gizere adinetatik eta horrela. Begira, esperientzia bat eukidugu, esan nahi du, jende nagusi, helduentzat, ez? Baina, begira, eukidugu esperientzia bat, oso ez genuen espero, hainbeste izango zenek, eukidugu matinal bat, institutuko gazteekin edo batxillergoak eta horrela oso emanaldi polita izan zen. Guk uste genuen, adin hori, beti zailagoa da, ulertuko duten edo ez, eta gaia beraien artean, oso adin zaila dela, ez da? Eta jendea egon zen primeran, adi, erantzun behar zutenean gu bakigu zer erantzun euki behar duen publikoak, noiz estula egin behar duen, noiz barre egin behar duen, noiz izilik egon behar duen, eta oso ondo egon ziren, sorpresatia izan zen. Orduan, ez dakit, batxillergotik goraino adin guztietarako.
Eta zein da zuk aktore moduan publikoari bidali nahi diozun mezua? Begira, obra hau ikusten egongo da engantxatuta zin egiten diot. Planteatuko dira gauza batzuk gero etxera eramango dituenak, eta esango du, engantxatuta egon naiz, interesatuta, eta gainera, ze gauzak planteatu dituzten, honetaz hitz egin pentsatu beharko nuke apur bat. Eta urte bete pasata gero, 2 urte pasata gero gogoratuko da honetaz. Ez zehatz mehatz, ez testu osoa etorra, baina gogoratuko da honetaz. Eta ez da gutxi, nik zuei ez dakit, baina batzutan gertatzen zait ikusten dudala gauza bat, eta hurrengo astean ez du gogoratzen. Enauelako hainbeste engantzatu. Zin egiten dizuet, gogoratuko zaetela. Eta zer izan da zuretzako obra honen gauzarik zailena? Bueno, aktore lan potentea exigitzen du. Personaia oso ondo ulertu behar duzu, eta personaian sartu behar zara. Egia da, testua hain ona da, eta oso hain zaude lagunduta beste personaiarekin, eta hain da logikoa edo beste personaiak ez dakiz zer esaten dizunean, ez du erantzun behar diozula hor testuan agertzen dena. Bueno, hain logikoa da, behin personajean sartu zarenean, behin personajea ulertzen duzunean, zer gertatzen zaion, ze mina daukan, zer espero du etorkizunetik, en fin, ze iragana eduki duen. Egia da, testu hain ona denez, errestasun bat dela, ez? Baina, kontua da, aktorean lana. Aktorean lana hor sartzea, ahaztea non zauden, eta personajean sartzea, eta personajea sentitu, eta beste personaiak esaten edo egiten duen gauzeekin ere, harritu, lehenengo aldiz izango balitz moduan, eta erantzun. En fin, aktore lan serioa da, eta polita. Polita, jendeari gustatuko zaiolako, eta guri, aktore hori, gustatzen zaigulako. Osea, gai politiko konkretu hau, igual aktore moduan ere zailagoa da saltzea edo publikoa transmititzea? Ez, testua zaila da testu bat egitea. Gero aktore moduan, personajean sartu behar duzu. Ez da, gainera, kontutan hartu behar duzu, gai nahiko politikoa, nahiko guri, soziala, politiko zentzu handian, ez? Baina, nahiko politikoa, filosofiko politikoa. Eta, ezakit, zaila da hori testu hon bat egitea horrekin. Testua ondo eginda baldin badago, aktore moduan, ez da zaila. Aktore moduan izango zen panfleto bat botatzea. Apur bat sentitzen ez duzuna, eta horrela. Baina testua oso ona baldin bada, personaje sendoa baldin bada, hau da, logikoa, bere kontradizioekin eta nahi duzuna eta horrela, baina da, personaje logikoa, zuku nola baitu ulertzen duzuna, sartzen zara personaje horretan. Eta zaila, aktoreak gara gauza horiek egiteko prest egon behar dugu. Eta obra hau beste batzuetan edo egiteko programatua duzu edo... egin dugu, lehen esan duan moduan, 20-ren bat emanaldi, eta herri joaten gara. Hantxe bertan, ez dakit, ez daukat hemen egutegia, ezin dizut esan. Baina badauzkagu neko emanaldi, eta nik uste dute pila bat egingo dugula. Urte bete pasata gero, urte bete estrenatu genuenetik, urte honetako azaroan edo erderazko bertsioa egingo dugu, eta Madrilena joango gara. Eta, ia zer gertatzen den. Zaila da hor Madrilen mugitzea, baina obrak merezi du.
Eta, bueno, esan dugun bezala, Iruñera zatozte ostegunean, ez da? Bai, Otsailaren bai, 15ean. bai, ostegun honetan, arratsaldeko 8etan, Victoria Eugenian egongo gara. Euskara oso polita erabiltzen du Patxo, oso, esan edo, euskara erreza, ba ez, behar duen euskara, baina Patxo kriston kapazitatea dauka, euskararik zailena erreza egiteko. Eta dena den, bakizue, Victoria, zera Gaiarren, parkatu, ez da gile Victoria Eugenia esan duan, Gaiarren, bakizue, beti azpititula jartzen direla, eta, bueno, azpitituloekin izango da, eta, bueno, pues, euskara ez baduzu ondo menperatzen edo, errestasun hori eukiko duzu. Ba, bueno, hemendik gonbidapena egiten dugu, agendean animatzen den obra ikustera. Eta, bueno, zuri eskerrak ematea gurekin hitz egitera etortzeagatik. Bale, eskerrik asko, eskerrik asko zuei, benetan, oso gustora, joaten gara emanaldi bolo guztietara, baina, bueno, nik esango nuke Nafarroa ni bentsat oso gustora dut, naiz. Eta asko gustatzen zait, Nafarroa joatea, itxestera. Nafarroa jaio nintzelako, beste gauza batzuen artean, eta apur bat nebarriko sentitzen naizelako. Eta bueno, hoize berriro esan, zatozte benetan ikusiko duzu gauza eder bat. Bueno, mila esker, Mikel. Mila esker zuei. Bueno, ondo izan, agur. Berdin, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur goizean haize aldaketa izango da eta horrek baldintzatuko du eguraldia. Goizeko lehen orduetan hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, baina goizak aurrera egin ahala, haizeak mendebal-ipar-mendebaldera egin eta indarra hartuko du. Aldaketaren unean oso zakar ibiliko da, batez ere kostaldean. Horrek eguraldia aldatuko du. Hodeiak ugarituko dira eta euritara joko du, batez ere ipar isurialdean. Arratsaldeak aurrera egitearekin batera, haizea ahulduz joango da, atertuz ere bai, eta ostarteak zabalduko dira, batez ere arratsalde gauean. Temperaturan aldaketa handirik ez da izango, eguneko minimoak azken orduetan neurtuko dira leku askotan. Asteartean temperatura maksimoek nabarmen egingo dute gora. Goizean goiz lainoa izango da txoko batzuetan, baina oro har, giro argia nagusituko da, eta zeruan hodei gutxi agertuko dira. Haizeak hego-mendebaldetik joko du eta temperatura igoaraziko du. Kantauri isurialdean beroenak 20 gradu ingurura iritsiko dira eta barnealdean 16-17 gradura. Baliteke arratsaldean kostaldean brisa sartzea. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Maria Riberorekin gaude, emakumeak obraren aktoretako bat dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko tartetxo bat egiteagatik. Zuri etortzeagatik. Obra hau bihar, otsailak 13, Antsoainen egingo duzu, ezta? Baina hasteko, goazen pixkat obrari buruz hitz egitera, noiz sortu zen eta noiz estrenatu zen, kontatu iguzu pixka bat. Bai, sortu, egia esan prozesu luzea izan da. Ze hau sortu zen itxaso paia eta bion arteko elkarrizketa baten, elkarrizketa askoren ostean, ez? Non partekatzen genituen sortzaile bezala genituen esperientzak, sortzaile emakume bezala genituen esperientziak, orduan, hasi, igual oen dela 2 edo 3 urte hasi izala, baina pixkanaka forma hartzen hasi da, oen dela pare bat urte esango nuke. Eta hor bidea ez da lineala izan,
hor euki ditugu gora bera askotan pentsatu izan dugu, bueno, pues agian obra ezin izango dugu egin, edo ez da egingarria, edo ez da interesantea, bueno, en fin, hor gauza asko izan dira tartean, baina hori, agian prozesua holan formala, erabaki genuela bai ala bai hau egin behar genuela orain dela 2 urte hasi zala. Eta estrenatu zenetik, non egon zarete obra hau antzezten? Bueno, hau estrenatu genuen, ze besteak beste Getxoko udalaren bitartez lortu genuen Juana Bizkarra deituriko egoitza artistiko bat, eta aurrestrenaldi bat egin genuen irailean, hori oso interesante izan zen gerora begira, estrenaldiera begira, eta estrenatu genuen azaroan. Orduan, bueno, azaroan Getxon bertan musike barrin estrenatu izan genuen, eta esan dezakegu, bueno, estrenatu ostean etenalditxo bat egin dugula, eta orain berriro bira egingo dugula, ze prozesua nahiko neketsua, eta nahiko lana izan genuen, orduan oso nekatuta bukatu genuen, oso pozik, emaitzarekin, baina, bueno, obra asko landu dugu, ertza askotatik, eta detaile guztiak ez zainduz, eta azkenean, bueno, abendura heldu ginen, kasi derrapada, bueno, otsailean berriro hartuko dugu, eta, bueno, hala izango da, hau antzoainena izango da 2024ko lehenengoa. Eta zuetaz aparte, taula gainean aktore gehiago daude, edo zuek bakarrik zaudete? Bai, gu bakarrik gaude, gidoia Itxaso eta Biona da, taulan gu gaude, naiz eta zuzendaritzan Olatz Beobide izan dugun, eta, bueno, prozesuan hainbat bide lagun baita ere, obra hau posible egiteko, bueno, izan dira artista asko, baina taulan aktore bezala Itxaso eta Bio gaude. Eta nola moldatzen zarete bi izan da, bakarrik bi pertsonai daude, edo nola egin duzue? Bai, bakarrik pertsonai bi daude, baina oso ondo moldatzen gara, bueno, oso ituta gaude lan egitera elkarrekin, orduan oso erraz ateratzen zaigu, eta, bueno, uste dugu, lortu dugula freskotasun bat, ez? Eta bi pertsonai daude, baino traman gauza asko gertatzen dira, satira bat da, orduan komediak daukana da, abiadura daukala. Behintzat obra honetan abiadura dago, orduan gauza asko pasatzen dira, eta bueno, oso ondo moldatzen gara. De hecho, nitzako askoz berrezagoa da, momentuz bi izan da. Itxasorekin oso konplizidade handia daukat, eta beraz, taula gainean konfiantza ematen dit berarekin egotean. Obra emakumeak deitzen da, baina hor hitz joko bat dauka, ezta? Baina nondik dator izenaren esanahia? Bueno, gidoia ikusita falta zitzaigun nolabaiteko lagindal pastel deitzen dana, eta hor logoan eta izenean egon zen, ez? Azkenean, esaten dugu hau dela emakume sortzaile McDonaldizazioaren inguruko obra bat, satira da, satira politikoa inkluso esan dezakegu badala. Orduan, logoa mundu guztiarentzako oso ezaguna da, oso ezaguna den marka batena da, eta obra ere paralelismo bat egiten du, ez? Zelan, obran saltzen ditugu emakume sortzaileen lanak, baina janari espresa balitz bezala, ez? Orduan, izena eta logoa eta irudia hartuta dago oso ezaguna den marka batetik. Eta nondik sortzen da honetako obra bat egiteko ideia? Bueno, izan bezala Itxaso eta Bion arteko esperientzietatik eta gure lagun artisten emakumeak diren esperientzietatik abiatuta sortu zen, ez? Azkenean, bueno, Itxaso eta Bion arteko harremana oso humoretik da, naiz eta gauza pertsonaletaz ari edo gauza gogorretaz ari, oso humorera jotzen dugu beti. Orduan sortu zen, bueno, hain justo ere kupoak eta diskriminazio positiboak ekartzen dituen hainbat egoeren inguruko hausnarketei helduz, ez? Hor dago erroa. Orduan, gu kupoaren alde gaude, noski, diskriminazio positiboaren alde, baina horrek sortzen ditu egoera batzuk tragikoak izan da komikoak izan aldirena baitarek, adibide bat jartzearren, nire askotan igual deitu izan diate zeo zer egiteko, ez? Zeo zer egiteko, emakume bat behar zutelako kupoa betetzeko, eta hori askotan gertatzen da. Orduan hori tragikoa da, ez dalako polita, baina humore puntu bat ere badauka, edo gu behintzat bihurtu dugu komedia. Satira. Eta zein da obra honen helburua? Zein da bidali nahi duzuen mezua?
Bueno, obra honek badauzkabi helburu bat, ondo pasatzea eta barre egitea noski, baina hausnarketarako ere ematen du, bueno, hori da gure asmoa, ez? Bai sortzaileei begira, emakume sortzaileei begira, antolatzaileei begira, edo publikoek ere, publikoetan daudenek ere, eraman dezatela etzera hausnarketa bat honen inguruan, ez? Ematen diren egoera hauen inguruan. Orduan, asmoa da barre egitea, baina bueno, politikoki ere hausnarketa bat eramatea. Eta nola lortzen duzue hori umorea eta bueno, gai garrantzitsu bat nola lortzen duzue batzea edo? Bueno, uste dugu edozein egoera tragikoek eukial dezatela umorerako zatitxo bat, ez? Beti ere zuzeu egiten baldin baduzu, hau da, guk geu egiten dugu, guk ere buruei barre egiten diegu, ez du, ez? Orduan horrek legitimitatea ematen digu, hau gure bizitza da, eta bakoitzak bueno, gertatzen zaizkion gauza hoiek, ez? Bizitzan, orokorrean gertatzen diren tragedia guzti hoiekin ere komedia egin alduzu, beti ere zuk egiten baldin baduzu, eta ez beste. Orduan, kasu honetan hori egin dugu. Egoera hoiek obran ikusi aldirenak asko, bueno, exageratuta, baina asko bizi izan ditugu, eta guk barre egiten diogu horri. Hori ez du esan nahi, garrantziak entzen diegunik, ez da gutxiago ere, de hecho, antzerki obra bat egin dugu honen inguruan, ez? Baina, bai, uste dugu umorea dela tresna oso garrantzitsu bat zenbait mezu helarazteko. Ere, hitz jokoak, musika eta erreferentziak sartu dituzu, ezta? Ze garrantzi dute hauek eta, bueno, hasieratik hauek sartzea argi zenuten edo gero obra sortzerakoan bururatu zitzaizuen, nola moldatu zarete? Bitu hitz jokoak agian da itsasoren izaerarekin bat doan zeozer, beti hitz jokoak egiten dabil, orduan kasike hori geneukan, ez? Gure egunerokotasunean ze hau obra zelako kulturidea kooperatiba elkarte txikiak ekoitzi egin du, eta itsaso eta biok, eta Gorka Chamorro, gara bazkideak, ez? Zelakoren bazkideak eta sortzaileak. Orduan, hitz jokoek agian badute leku oso garrantzitu bat gure egunerokotasunean, ez? Olakoak garelako eta gustatzen zaizkigulako. Gero musika, bueno, izan da hori gehiago nire ekarpena, zenik musika mundotik nator, hau da nire lehenengo antzerki obra ofiziala nolabait, eta orduan nik honi eman alniona zen hori, ez, musikaren ekarpen horri. Uste dut gainera obran oso ondo sartzen dala eta arindu egiten duela nolabait. Eta bueno, ez dakit zein den astu zait hirugarren gauza izan didazuna. Erreferentziak. Bale, bai. Hortaz aparte, hoize, guk hitz jokoekin barre egiten dugu, baina nolabait bada modu bat ere euskal emakumeak taularatzeko eta referente horiek mahai gaina. Guretzako erreferenteak ezinbestekoak dira etorkizunean etorkizuneko sortzaileak, emakume sortzaileak egoteko, ez? Eta orduan erreferentzia horiek taularatzen ditugu, bueno, gure modura, ez? Satira moduan, baina badaude euskal emakume erreferenten inguruko, bueno, aipamen asko. Esan duzu, zure ekarpena musika izan dela. Ze musika mota aukeratu duzu obra honetarako? Hombre, satira bat da, orduan ezagunak diren kantak moldatu ditugu, egokituta. Tekstuari eta historiari egokituta, oso komedia puntu bat da, musikal puntu bat dauka, ez dira, eta sortu ditugunak ere badaukate exagerazioaren puntu hori, ez, behar duena, komediak behar duen exagerazio puntu hori. Ez da kaserikusirik nik egiten dudan musikarekin Maria Rivero bezala. Bada, obrari egokitutako musika, eta obrak behar zuen musika konposatzea, sortzea edo moldatzea. Eta zein izan da obra hau sortzearen erronkarik garrantzitsuena? Bueno, erronka ezberdinak izan ditugu, esan bezala prozesua luzea izan delako, eta prozesu horretan bizi izan ditugulako, bueno, eszenario ezberdinak, ez? Besteak beste iruzurgiaren sindromea gainetik kentzea komplikatua izan da guretzat, ez? Azkenean, umorea egitea komplikatua da, eta gainera, zilegetasun ematea zure buruari obra hau egiteko, gure kasuan oso komplikatua izan da, eta gero, esan beharra dakagu antzerki hau edo antzeslan hau posible izan dela lortu ditugulako hainbat beka.
Jaurlaritzako beka lortu genuelako, Getxoko udalak emandako egoitza artistikoa, programazioaren beka, bestela ezinezkoa izango litzateke olako dimentsioetako obra bat sortzea gure kasuan. Eta aktore moduan, zein izan da erronka? Bueno, nire kasuan eskedanak izan dira erronkak, ze azkenean esan bezala nire esperientzia aktore moduan oso intuitiboa izan da beti, nik apur bat intrusa bezala sentitzen naiz mundu honetan, eta da lehenengo aldia, bueno, landu izan dudala nire papela beste leku batetik, noski Olatxio Bideren laguntzarekin eta zuzendaritzarekin, eta nire kasuan erronkak izan dira danak. Pentsatzen nuen agian komplikatuena izango zela testua, baino ez da. Ez da. Gauza asko daude horre, oso mundu polita da, oso mundu interesgarria da, asko gustatzen zait, baina, bueno, lan asko ekartzen du, eta hau niri balio izan zait balorean jartzeko gehiago, bueno, gero ikusten dituzunean beste obra batzuk, ez dut hori beti gertatzen zaigula da, noi, behin zuk eginda, baloratzen duzu gehiago bestek egiten duten lan hori. Eta Itxasoren kasuan, bueno, Itxaso oso aktore ona da, berez, komediarako gainera gaitasun oso berezia dauka, eta bueno, asko lagundu nau berarekin egotea obra honetan. Gustatu zaizu esperientzia, errepikatuko zenuke? Bueno, eske momentuz gaude biran sartuta justo orain hasten da, gainera nire kasuan ere solapatu egin zaizkit bi birak, musikari bezala eta aktore bezala. Orduan, orain galdetzen badiazu esango nizuke, momentuz ez, baina badakit baiet. Badakit gero animatzen naizela, eta esan bezala, bai, iruditzen zait, interpretazioaren mundua oso interesantea dela, bueno, norberarentzako baita ere, eta bizitzarako tresna asko ematen dizkizu, oso mundu interesantea da, naiz eta jakin badakit Euskal Herrian nahiko prekarioa dela, eta guk zorionez sortea izan dugu, esaten da, lan egin dugu eta lortu izan ditugu hainbat plaza oso interesgarri, eta guretzako aukera izan aldiak, badakigu antzerkia ez dagoela momentu oso honean, eta hori ere baloratzen dugu, ez? Ematen Antsoainen bezalako aukera bat guretzako aukera oso polita da. Egin dezakezu obraren sinopsi txiki bat? Bai, bueno, topatuko duzue bulego barra jatetxe bat, non badauden bi langile, eta egiten duguna da saldu emakume sortzaileen lanak, ez? McDonald'sen, ez dakit esan alden hori, marka itxusi eta boikoteatu beharko genuken marka hori, egiten den bezala, janari askarra salduko bagenu bezala, emakume sortzaileen lana saltzen dugu, batez ere martxoaren 8 begira, eta azaroaren 25 begira. Orduan topatuko dituzu hainbat trama, beste enpresa batekin, lehia bat daukagu, eta gero gure arteko lehiak ere. Orduan, hor dago sinopsi eta aurrera pintxikitxo bat. Eta nolako harrera izaten ari du obra honek? Estrenatu genuenean Musike Barrin, oso harrera ona izan zuen, guk oso asko emozionatu ginen, ze azkenean ez genekien, klaro, hainbeste denbora gidoia lantzen eta gure artean lantzen, eta hori publikoarekin partekatu arte ez dakizu nora helduko den eta ze modutan helduko den, batez ere hori umorea, komedia denean, orduan, hasi zenean obra eta ja hasi ginenean entzuten barreak eta oso pozik, oso harrera ona izan du, orain arte, eta guk oso pozik gaude maitzarekin, da oso eroso sentitzen gara eszenatokian. Eta ze adin tarteko pertsonentzat pentsatuta dago? Guztientzat, adinean ikustez dakoala hemen, ez dela oztopo bat, baina bai esango gehiago gozatuko dutenek izango dira euskal musikari edo euskal artista emakumeak ezagutzen dituzten horiek. Zeolan hitz jokoekin ere barri ingo dute eta ezagutuko dituzte. Orduan, baina adina, helduentzat izan alda, baina edozeinentzat izan alda. Obra hau, zelako kultur ideiaken proiektua da? Zer da zelako kultur ideiak? Zelako kultur ideiak da kooperatiba elkarte txiki bat, hori, esan bezala Itxaso Paia Gorkatak Chamorro eta 3 sortu genuela 2022an, eta da kooperatiba bat non lantzen ditugun proiektu ezberdinak, izan kasu honetan adibidez antzerki obrak ekoizten ditugu, edo Norda Maurizia bezalako
beste obra bat, beste izaera batekin eta beste helburu batzuekin, eta gero proiektuak neurrira, edo bezeroentzako egiten ditugun proiektuak, adibidez, Bizkaiko emakume sortzaileen topaketa, edo, etxigarriak, edo bezeroentzako sortzen ditugun proiektuak, eta gero gure nahietatik edo gure beharretatik eta gure kultura ikusteko modutik sortzen ditugun proiektuak, izan aldala Herriko Fest, izan aldala Herria Kantuz, bezalako proiektu. Egiten ditugu, batez ere, 3 hanketan mugitzen gara, eta dela kultura, euskara eta feminismoa. Horiek dira gure erroak, ez? Eta gero, hor, proiektu ezberdinak, ekoizpen ezberdinak, eta kulturarekin zerikusia daukaten, kasi edozein gauza eskatu aldi guzue. Eta, obra hau noiz arte duzu pentsatua egiten jarraitzea? Obra hau oso argi daukagu antxokietan egiteko dala, uste dugu kalerako ez dala, hau da kalean ikusteko ez dala, eszenografiagatik eta daukan infrastrukturagatik, beraz, ez dugu pentsatu noiz arte, baina, udan uste dut ez garela egongo, naiz eta gero berriro urrian edo azaroan martxan jarri. Momentuz ez dugu pentsatu, ez dakigulako zenbat bolo etorriko diren, ez dakigulako ere zenolako ibilbidea izango duen, orduan momentuz ez dugu markatu epe finko. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun, edo zerbait utzi dugun, ez dakit. Esango nuke ez zala ere gure obraren inguruko informazioa sareetan, sare sozialetan, edo zelako puntu webgunean topatuko duzue, eta besterik ez animatzea jendea etortzera, barriteko eta, tarte goxo bat. Hemendik ere deialdia egiten dugu, bihar Antsoainen, ez dakit zer ordutan den? Zazpiretan. Zazpiretan, ea jendea animatzen den. Eta gero zuri eskerrak ematea, gurekin hitz egitera etortzeagatik. Zuei zuen lanagatik eta tartetxo euskintzeagatik. Mila esker. Ondo izan, agur. Berdin, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.